Ez da erreza Jon Arretxe idazlea haur eta gazteentzako liburuak idazten ikustea. Literaturan ibilbide oparoa egina duen arren, gazteei zuzenduta 3 liburu baino ez ditu argitaratu. Trumoiaren alaba abentura eleberria izan da azkena. Oraingo honetan, beitu Sumatrara eraman dut abentura novelatxo bat da, gaztetxoentzako, gaztea, DBH bat, 2, 3 nik adin horietarako ikusten dute egoki, eta zer kontatzen da berton? Neskato bada protagonista, batari nerabea, tsunamiaren erruz bakarrik geratzen da munduan bere neba txikitxoarekin, bera babestu beharko dau, eta biok batera abiatu beharko dute Sumatra zeharkatu familia bila. Eta bidean 1000 abentura biziko dituzte. Alde batetik naturaren konserbazioa ondatzea, Sumatran oso nabarmena izan dana, palma olioaren kontura, sekulako astakeria triskantzak egin dira hango basoetan, oiana itzela izan da, kristona zegoen hor Amazoniakoaren parekoa, Sumatran piztipilo batekin eta hori, baina azken urteotan ondatu inda gehiena eta berdin jarraitzen dute interes ekonomikoen erruz, hori da gai bat, beste gai bat da, protagonista neskatoa izan da, nesken emakumeen egoera, orokorrean zer hobetu asko dago badakigu denok, baina leku batzutan oraindik gogorragoa da emakumea izatea, eta gainera neska gaztea eta polita izan ezkero, arazoa biderkatu egiten dira, batarik berak nozituko ditu arazo horiek, eta hainbat traba neska izateagatik beragatik, gero turismoaren eragina olako lekuetan, magia ere badago, magia kontuak, igarleak eta espiritu mundua eta hori ere agertzen da, herri zaharretan antzinako herrietan oso bizi dagoen gai bat da hori, eta hemen nire novela gehienetan sartzen dut pizka bat magia kontu ez da. Oraingo honetan, ausartu naz, beti ukidu buruan, egunen baten, nintzen ausartzen, nik gizonezkoa izan da, emakume bat ipintzea, neskato bat kasu honetan protagonista nagusi ez da, arresi handirantzen gogoratzen az, mutiko bat zan protagonista. Beti iparralderantzen, mutiko bat eta neskato bat. Eta oraingo honetan, ausartu naz eta probatu dut, eta neskato bat, batari, nerabea, ipini du protagonista, eta oso gustora geratu naiz